Innovasken, berrikuntzaren euskal agentzian, lagundu egiten diegu euskal enpresei berrikuntzarako bidean. Euskadi, goi mailako berrikuntzako eskualdea da, Europako liderren artean egotea helburu duena, eta gu eskualde horretako agentzia gara. Enpresek, administrazio publikoek, hezkuntza, zientzia eta teknologia arloetako eragileek eta erakunde bazkideek osatutako ekosistema sendo bateko kide gara. 905 erakunde bazkide gara, aliantza publiko-pribatu bat, eta gizartearen esparru guztietan berrikuntza sustatzeko ari gara lanean. 2023ko ekitaldian, berrikuntza joerak monitorizatu ditugu, etorkizunari aurre hartzeko. Euskadin berrikuntzaren errendimendua ebaluatu dugu, eta zientzia, teknologia eta berrikuntzaren arloko politika garatzen laguntzen duten txostenak eta azterlanak egin ditugu. Adibidez, berrikuntzaren innobaske txostena, Euskadiko IGIGGIB datu interaktiboen webgunea, IGIGGIB arloari laguntzeko tresnen analizia, Horizon Europe programan euskal partaidetzari buruzko txostena, edo IGIGeko 2024ko inbertsioaren estimazio aurreratua. Administrazio publikoekin elkarlanean, 2023an laguntza eta babesa eman diegu Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren arloetan bultzatutako 15 plan, estrategia eta programari. ETEetan berrikuntza handitzeko gure lanean, Espriren eta Eusko Jaurlaritzaren Azinova programa nabarmentzen da. 2023an, 345ek 540 proiektu garatu dituzte horren bidez. Beste tresna batzuk ere funtsezkoak izan dira emaitza hori lortzeko. Esaterako, formakuntza berrikuntzan, Euskal Berrikuntzaren mapa edo kasu praktikoen bankua, eta IGIG arloari gehiago laguntzeko eta kenkari fiskalak berritzeko proposamenak ere egin ditugu. Gure 2021-2024 plan estrategikoaren esparruan, 2023ko abenduan, 1501 ETE dira jada, Innobaskek sustatutako berrikuntza jardueretan parte hartu dutenak. Nazioartean Euskal IGIGren presentzia zabaltzeko egin dugu lan, Enterprise Europe Network sareko euskal nodoaren bidez. Izan ere, Innobaske nodo horretako kide da. Espri, Beaz, Hiru Merkataritza Ganberak eta Basque Trade and Investment erakundearekin batera. 2023an, 625 euskal erakundek lortu dute nazioarterako bide hori egitea gure zerbitzuen bidez. Euskal gazteen artean zientziarekiko eta teknologiarekiko interesa sustatzen dugu. 349 eskoletako 22.000 gazterengana iritsi gara. Lankide ditugun 100 erakundek sustatutako STEAM jardueretan parte hartu dute gazte horiek guztiek. Eskerrik asko. Esker berezia merezi dute gure erakunde bazkide guztiek ere. Hoiek baitira Innobaskeren proiektuaren euskarri garrantzitsuena. 641 erakunde bazkideri eman diogu arreta 2023ko abenduaren 31ra bitartean. Hori guztia posible izan dadin gizarte osora zabaldu behar dugu berrikuntza. 2023an horrela egin dugu. Euskadi Herri-Hiru estrategiaren esparruei buruzko jardunaldiak antolatu ditugu. Baita berrikuntzako kasu praktikoei buruzko webinarrak ere. Horrez gain, Innobaske berrikuntza asteroko buletin bat sortu dugu, gure erakunde bazkideentzat. Eta hilean behin, Innobaske joerak buletina ere bidaltzen dugu. Era berean, gure jardueraren berri ematen dugu komunikabideetan, eta ezin ahaztu urteko gure hitzordu handia, Global Innovation Day jardunaldia. Azaroan egin genuen jardunaldi hori, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren astearen barnean. 2023an, hainbat erakundetako ordezkarien bisitak jaso ditugu. Aliantzak sinatu ditugu eragile estrategikoekin. Adibidez, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, iraunkortasun eta ingurumen sailarekin, IGIGGIB arloa nazioartekotzeko, berrikuntza sustatzeko eta zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sarea bultzatzen jarraitzeko. Eta lankidetza hitzarmenak egin ditugu EHUko Arabako kampusarekin eta Deustuko Unibertsitatearekin First Lego League Euskadi haietara zabaltzeko, Bilboko udalarekin STEAM hezkuntzari bultzada emateko, Esprirekin Azinova programa kudeatzeko, eta Euskalit kudeak eta aurreratua eta Lantik erakundeekin Euskadin berrikuntza bultzatzeko. Dubaiko Global Future Society sareko kide egin gara, mundu osoko beste 29 erakunderekin batera, etorkizuneko ekimenak sustatzeko.
Egunez egun lanean jarraitzen dugu Euskadiko berrikuntzaren orainari eta etorkizunari bultzada emateko.